Панкрат! Ой, с тобой все в порядке? Бедокур, ты... Я... Все! Скоро на Джингл-Сити опустится ужас и паника! Бедокур, ну опять ты все портишь. Jingle Kids. Gaizkile bila. Luzaro egon naiz etxe barruan sartuta. Hau epai sortea. Piztia berdearen haserrea. Txikle doktorea. Zer dugu? Ze modu zure abenturazko literaturaren astea. Zugabe aspertuta egon naiz, benetan. Bai? Uste nuen ez zinela inoiz aspertzen. Ba egia esan, lur jota egon gara denok. Begira bi horiei. Hei, itzuli zara! Oi! Eta begira honi! Kaixo, Pantxo, aspaldiko! Eta hori izugarri poztuko da. Bikain geratu da. Adiskide, etorri nire erakusketara, ez ahaztu! Han izango naiz, lasai. Herri honetan ongile espergarriak dira denak. Etorri nire erakusketara, ez ahaztu, bla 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 bla. Horrek ez zaitu aspertzen. Kaixo, Pantxo, etorri pastela jatera nahi duzunean. Masustazkoa? Zaude. Joan eta ostu pastela Mariani barregarria izango da. Ostu? Eskatu eskero eman egingo dit. Marian! Marian, eman pastel zati bat, mesedez. Mesedez, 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 mesedez. Bizitzamen aspergarria da. Ez da liburuetan bezalakoa. Baina zergatik izan behar du horrelakoa. Neukaterako ditut asperralditik. Nikola! Eraiki dezakezu robot gaizto bat? Benetako robot gaiztoa! Ondamendia erakiteko gauza! Txantxa zen, baina eraiki dezakezu? Saiatuko naiz, baina orain ezin dut. Laguntza robota eraikitzen ari naiz. Garrantzitsuagoa da. Bai, jakina ulertu dut, neukekin beharko dut dena beti bezala. Heldu da ordua azkenean, Pantxokerria aldatzeko ez ustean, lagunak ikaratzera ordoa aldean duela bere, lupadun kaskoa. Egin da! Ikaratu, badator Jingle Herriko rengo izkilea! Pantxo beltza! Ez, denek jakinko duten neu naizela. Bi beltza, bikaina! Oi! Lapurreta misterio txua! Astuna da, goizkina izatea! Zama astuna! Gainera, zuku makina ikaragarri astuna da. Gaiztakeria handia izan da, ikaragarria! Zuku makina ostea ez da txantxa? Ez zuten ostu, norbaitek nire etxeko ate hurrean utzi zuen. Mesede handi egin zidan, baina ez du agertu nahi. Nik uste dut badakidala nor den. Nor?
Printzesa armagarria nire heroia. Ba nik uste dut, fin izan zela. Hor dator, kaixo, heroia. Plan maltzurrako asmatu behar dut, nola edo ala! Badakit! Ez. Bueno, gero dena konponduko dut noski, baina lehenengo iskanbila sortuko dut. Istilua zirrara! Shhh! Nire oparia herriarentzat. Min hartu dut. Nire plan maltzurraren bigarren atala gauza eder bat ondatu. Pintura. Honek balioko dit. Tatsan! Ikusi alduzue hau. Zoragarria da. Koloreen kombinazio hau. Artea biluz-biluzik. Ez dakit hau nork egin duen, baina lehiakide gogorra daukat artearen munduan. Zer? Nor da beltzez jantzitako heroia? Amaitu da! Askatu egin behar dut nire genio maltzurra. Plan maltzurraren hirugarren atala. Ikara, izua, apokalipsia! Ulertuko duzue azkenean, eta ikuspegia aldatu. Agertoki hau guztia zuen begien aurrean. Bueno, ikusiko duzue. Ea norden orain heroi misteriotxua. Tira, orain bai. Jepale! Tatsan! Hemen zaude! Heroi misteriotxua berriro etorri da bart. Begira, Loren jaialdia duela 2 aste izan zen, eta gertokia oraindik kendu gabe zegoen. Plaza guztia betetzen zuen, eta... Zer! Baina, Pantxo! Zergatik zaude zintzilik? Eta horrela jantzita, Zaitut ezagutzen, zoaz! Zer gertatu da? Zuzara beltzez jantzitako heroia. Ez nien naiz heroia. Lagunak! Heroi ez ezaguna aurkitu dut! Baina ez asmatu norden! Pantxo da! Pantxo, demasa izan da! Pantxo, zergatik ez diguzu ezer esan? Nien naizelako heroia! Gaizkila naiz! Esklusiba daukat! Irribarre! Argazkirik ez mesedez! Zer bultzatu zaitu heroia izatera? Zer egin horretan jarraitzeko asmoa daukazu? Nik... Lagun, liburutegiko sagua zinela uste nuen, baina artearen ikuspegi berezia ere baduzula ohartu naiz. Egin dezagun erakusketa elkarrekin, Traban! Nahikoa da, nien naiz heroia! Izatez gaizkila izan nahi nuen! Abentura por bat ekarri nahi nuen herrira. Baina ez dute zer lortu. Hori ez da egia. Hau guztia zirraragarria izan da. Eta enigmatikoa. Zenbat buelta eman diodan buruari zuku makina nork ekarriote zidan asmatu ezinik. Benetan? Bai, jakina! Nire esian egin zenuen improvisazioa bikaina izan zen. Benetako maixulana!
Bueno, horrela bada, jarraitu egingo dut. Ez geldi! Neu naiz jingle herrian gertatzen diren abenturen arduraduna. Gainerako gaizkileek oporrak dauzkate. Внимание, срочное сообщение! Слово нашему специальному корреспонденту Бедокуру. Прием, коллега! Я веду прямой репортаж прямо от дома Вани. Ай, что это? Бедокур? Это сенсация! О дальнейшем развитии событий вы узнаете совсем скоро. Не переключайтесь. Jingle Kids. Robot basatia! Katalin! Ireki! Katalin! Badakit hor zaudela! Ez nago hemen. Atea inork irekitzen ez badu, ez dago inor etxean. Ez egin umekeriarik! Katalin! Zerbaiten beldur zara? Ai, oiene! Katalin? Bai, banekien nik. Etzen eukan zure tailerra txukuntzeko asmorik. Baneukan asmoa, baina... Itzeman zenidan, eta begira, azen aspila. Azkenean gaixotu egingo zara. Zergatik hartatu da? Lehenek zinen horren narrasa? Bapatean gertatu da, oharkabean, ez dut izan garbiketa egiteko astirik. Eta orain ez dakit, nondik hasi behar dudan ere. Begira, Katalin, hauxe da tratua. Zuk zure tailerra txukundu arte, nien naiz etorriko zu ikustera. Baina... Neurri gogorrak hartzeko ordua da. Ara, atzoko ondorioak dira, ez da? Horrelako zerbait. Mila hiletxuk ere lukete hau txukunduko urte betean. Ideia bat izan dut, badaukatzu pastel handi bat, goxoki batzu. Zertarako nahi dituzu? Eta esan gora trabant galan dotore eta xelebrea. Azezorde hona arekin egotea. Bueno, zein da zure ideia? Esan egin behar duzu. Gora traban galan dotore... Ez dut besteriko goratzen. Ondo dago, esantzat emango dugu, etorri. Zeri begira dizara? Hartu, ikusi zuk zeuk. Zapata garbiketa aktibatuta. Zapata garbiketa burututa. Paketatzea aktibatuta. Paketatzea burututa. Supergarbiketa aktibatuta. Bai! Bai, bai, bai! Zoragarria! Ez, Nikola, tira, nikitxo, mesedez! ez. Ulertzazu, inork baino gehiago behar dut. Kanpoan egon behar dut egun osoan albisteak aurkitzeko, ez daukat garbitzeko astirik. Albistea idatziko dut zutaz. Zure argazkia zalean agertuko da. Bikaina izango da. Ea begirada zorrotzori berriro? Bai, hori da. Titulua izango da aurrera penari aurrez aurre begira. Ona izango da, Ez. Bai! Bueno, bai, ona izango da, baina ez dizut robota utziko. Ez etorri erreguka. Prototipoa baino ez da. Bere superadimena aktibatuko bazenu, ez dakigu zer jasoko litzateke. Nikola! Zer nahi duzu? Marianen labea da, leherrekingo du eta zu hemen ez errekin gabe Marianek arazo larriak dituen bitartean zoaz, azkar! Bai, joan egin behar dut. Agur! Ondo irten da!
Eraman egingo dugu, ordu beterako edo... Et, utzi egin digu, horixe da egia, utzi egin digu. Nekien norbaiti robota lapurtzea, honen nekagarria zen. Norbaitek ez du vitaminarik hartu aspaldian. Jaitsi eta lagundu. Laguntzen ari naiz, ikusiko duzu tailerra zein garbi geratuko den. Taka! Supergarbiketa aktibatuta. Aurrera! Lasai! Lasai! Kontuz! Ora, gaur lehenengo zitzeko beteratu naiz. Zer gingo zenuke nik gabe, Nork ekarriko zizun? Iso norbait dator. Norzo! Katalin, gaizki jokatu dut. Etzintudan mehatxatu behar. Lagunek batekin behar dute elkarri laguntzeko. Fin ere laster etorriko da. Nikola ez dugu aurkitu ordea. Etor zaitezke pixkatxo bat geroago? Geroago? Bai, ordu erdi geroago edo bihar bestelar. Tira, ez izan lotxatia, hemen batean garbituko dugu. Hene bat da. Nola garbitu duzu? Baina Marian, hau alda Katalinito beharrean zeukan naspila ikaragarria. Ez dute zer ulertzen. Supergarbiketa burututa. Zaude, zer izan da hori? Ez da zer izan. Ba, nik zerbait entzun dut. Bueno, neu izan naiz. Nire tripa horroak izan dira. Gaur ez dut gozaldu eta... Marian, zaude! Arranopola. Ez. Nikolak eraiki du azkenean beraz! Buah, ikusgarria! Nola lortu duzu robota? Neu izan naiz, Bueno, egia esan, hau, Sukaldean ere moldatzen da? Edo zen gauza egin dezake. Superlore landaketa aktibatuta. Nikola benetako genioa da. Robotonek gauza miragarriak egiten ditu. Baina ezin diot elkarrizketarik egin lastima. Egin elkarrizketa neuri mesedez. Superlore landaketa burututa. Zein zer egin emango diogu orain. Kendu embarazutik traban. Bosta xolan niri txatar multzorrek. Marian, jandezaket marrubi marmelada? Bai, zoaz, jan nahi duzuna. Begira, hau sukaldaritza aktibatzeko izango da. Pantxo, teleskopio horrekin jolastera jo nahi du. Bai, ondo dago, zoaz. Botoi hau zertarako tera. Superradimen aktibatzeko. Nikolak ez ukitzeko esan du. Zergatik ez? Hori ba, zergatik ez zapaldezakon. Superradimena aktibatuta azkenean, orain robotak nahi dituen aginduak bakarrik beteko ditu. Ez dakit nik superradimen hau gustatuko zaidan. Garbiketa, iletsua, garbitu. Utzi bakean! Oztopoa, trabatik kendu. Iletsua garbituta, hasi zentrifugatua. Zer zara jakintxua, Pantxo, zer egingo dugu? Ospa! Itxaron, enauzue gauzak zuntzitzen ikusi. Bazkaria prestatu. Zuritu. Zatitu. Garbitu. Egosi. Bazkaria prest. Jan. Gozatu bazkariaz. Hazen azka! Nik ez dut hori jango. Katalin, nola itzaltzen da? Zeu zara taldeko jakintxua. Garbiketa egiten laguntzeko deitu didate eta orain denak desagertu. Hara, traban! Zergatik zaude hor zintzilik? Atxeden hartzen dago. Ez zaitut nekaraziko orduan. Jaitxin ezazu hemendik, nora zoaz? Atxeden hartzen ez zaude ba? Eta esango banizu gure herrian robotero bat dabilela, sinetxiko zenuke? Zer jazo da hemen? Grace izan da! Iletxua ez du zaizu! Lagundu mesede! Non zaude txatar multzoa! Manoa, Gracie! Iletsua garbitu. Berriro ez dut beste garbialdi bat jasango. Txatar multzo, utzi nire laguna! Hor daukazu! Egin ribarre kamerari hori da!
Prentsa librea! Hor daukazu! Jatera. Azalduko dituzu zer jazoten? Esan dizuet, prototipoa baino ez da. Nola jakin behar genuen zuk prototipoa zeniona robotero bat zela. Ia herri osoa suntxitu du eta... Bueno, azteko, zeuek erabaki duzue roboteroa Nikolaren etxetik kostea. Astiro, unetxo bat, ez aldaki inor kostea gauza bat dela eta eskatuta hartzea beste bat? Eta zer gehiago? Zer gehiago? Lanari ekin behar diogula. Eguzkia goian dago, badugu hastia. Robotak amen batean egingo luke hau dena. Nik uste dut oraingo zegokiagoa dela lana geuk egitea. Superradimena aktibatuta. Anta! Так, надо порепетировать. Фрося, Фрося? Да, Федюня? На что ты готова пойти ради нашей дружбы? На все, Федюня, на все. Ну, вроде пока нормально. Фрося, оно само сгорело, Фрось. Ну все, тебе конец. Jingle Kids. Printzesaren soinekoa. Itxaron, bai, hori da, orduan nik irten eta esan behar dut. Itxaron, zer esan behar dut? Utzi hori gerorako! Talentu lehiaketa. Irten egin behar dut eta... Jaun Andreak ongi etorri! Har dezagun txalo bero batekin gure sukaldeko erregina! Nor? Marian! Sua piztuta dago? Zartagina prest? Eta kito? Tak, buztana! Graban! Agertokia ondatu diguzu! Bigarrenez! Nahikoa da! Bihar izango dugu lehiaketa, eta zu bazterrak nahasten ari zara besteok lanean gabiltzan bitartean entzun! Grace, mesedez. Ez esan dut. Baina begira, elkarrentzat eginak daude. Ez! Eta ez hurbildu. Hau goi mailako jantzigintza da. Eta orain, txalo bero bat, gure gerrari zangarra hartzeko! Fin izukaitza! Aupa! Baina lehiaketan soinekoa zeuk jantziko duzu, ez manikiak. Eta nik orain ezinbestean behar dut manikia. Begira! Eraso egingo diot, Dimbi, Damba! Kontraerasoari eutxiko diot, eta orduan nik, horra! Zoragarria! Bizirik dagoela iruditu zait! Nikolak eta biok prestatu genuen atzo. Zer diozu? Utziko didazu manikia? Mesedez. Ondo dago. Orain, gure gerrari zangarra! Fin izukaitza! Aurrera! Nire soinekoa! Mil esker! Nire soinekoa! Soinekoa! Ixa! Izan kontualdia fin! Goi mailako jantzigintza da! Mesedez, nik hori baino beto egingo nuke. Ja! Horixe izango dute nire etxaiek! Ez dukitu hori! Nire ibiltokiko klasikoa, nire soinekoa, nire erakusketa! Traban, fin, zuek izan zarete! Grace! Traban! Grace! Grace!
Grace. Bili, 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 bili. Grace. Grace, zer gertatu zaizu? Zuk zer uste duzu, pozez saltoka nago! Ufa, eskerrak, keskatzen hasita nengoen. Poste naiz ondo zaudelako. Itxaron, enagondo. Zehar ondatu da. Nire erakusketa, printzesaren soineko polita. Printzesa, ze xola du horrek? Horrelako mila soineko egin ditzakezu? Baina lehiaketa bihar da. Eta ezin duzu beste batekin? Inola ere ez? Ez dago aukera txikitxo bat berria egiteko? Bueno, orduan geratu hemen negarrez, ez zaitut nekaraziko. Bai! Arrazoi duzu. Negar egite alferrik Hori dut. da. Ekintzarako ordua da. Guazen! Kontuz, horri lotuta nago. Soineko bereziaren zatoial berezia behar dut. Ez, hau ere ez dit batek ere balio! Bueno, milika xamarra zara, benetan. Ai, buruko mina, itxutu egin naiz. Ikusten dut, orain ez, orain bai, orain ez, orain bai. Dena ondatu duzu berriro! Ez, begira, hau oial zoragarria da, zeuk behar duzuna hain zuzen. Benetan? Pentsatu, zertarako pentsatu. Nik ez dut ezer pentsatzen. Egin egiten dut. Txiki-txaka, txiki-txaka, txiki-txaka. Zure printzesaren soineko berria ez didazu eskertu behar. Ondatu egin duzu. Zuri ez dizute irakatsi bi aldiz neurtu behar dela gero behin bakarrik mozteko? Neurtu eta moztu eta neurtu nahastu egiten ditut, baina berehala konpontuko dut. Ez horixe, oraingoan neuk moztuko dut. Eta zu? Ez, itxaron, ez begiratu niri horrela. Amonak horrelaxe begiratzen zidan lan bat egitea nahi zuenean. Zer egin behar dut orduan? Ez errez. Hori egin dezaket, profesionala nauzu. Manikia izango zara. Egon galdi, zirkinik ere. Behar beste gozok izango aldituzu. Grace, benetan, ez dut inoiz ikusi soineko batain azkar erretzen. Ez, hori ez da orkesteko modurik onena. Grace, ez da nire errua izan, trabanena izan da. Itzel, horrela errua beste bati botako diot. Grace, barkatu mesede soineko aberez erreda. Ez dit inoiz barkatuko! Aspertuta nago, ni bezalako morroi gogotxua ezin daiteke ezer egin gabe egon. Ni jostun ona izango nintzateke. Zer esan duzu? Ez errez, jarraitu zeurearekin, zer egingo zenuke ni gabe zorte handia daukazu. Grace! Grace! Badakit etxean zaudela, ireki! Zoaz! Mesedez, Grace! Grace! Ara? Zer da hori? Traban? Nire soineko berria da. Ez zaizu iruditzen hau bitxi, xamarra? Hau baino bitxiagoa zen zuek biok erredu zuena. Zer, dotorenago, ez da, izugarri galanta naizela diote. Ikaragarria da. Onda mendia! Niri oso polita iruditzen zait. Zer egingo dut orain? Ez daukat gortina gehiago. Eta zer, begira. Ez geldi! Voila! Printzesen soinekoak ez dira maio jalezkoak. Printzesen soinekoak zetazkoak dira belusezkoak. Nik ez dizut eskaini zure kinkia izatea. Zure zer? Zure kinkia. Manikia. Bueno, nik nahikoa lagundu dizut. Orain beste laguntxonen txanda da. Au revoir! Auf Wiedersehen! Tatxan! Zer da hau? Zure soineko berria egiteko jala. Fin, hau txantxa izango da, ez da? Itxaron, nire ideia azaldu behar dizut.
Jaun Andreak! Ondoren gaurko ikuskizun nagusia izango dugu. Moda desfile berezia! Graizek eskainika! Bai! Bikaina! Bai! Ez dut alakorik inoiz ikusi. Moda, goi mailara jasoa. Ikusgarria benetan, harrigarria. Moda garbia eta simplea, nire pastela bezalakoa. Neuri esker, neure ideia izan da, nik gabe zuen soinek hori inoiz egingo. Beste ARS bazenu ez? Grace, zerbait ekarri dugu zuretzat. Zorionak. Eta niretzat non dago nire saria, sari nagusian neuretzat zen. Traban, norazoaz, itzuli! Gracen arrakasta soineko liluragarria. Hainbeste alegin soineko berri bat josteko, eta aipamen bat ere ez. Traban, non zaude, ireki? Irten behingo han, Traban. Ez duzu ikusi kartela atean? Ze kartel dio? Dragoidik ez etxe inguruan. Bueno, bihar jarriko dut. Oh, senyori ezagutzen dut. Zer ospatzeko izango da? Ze gomentzeko da. Gure lagun harrigarria berezia. Bazterna asleneka ezina. Baina hala ere zoragarria. Eta moda diseinatzailea. Zer egingo genuke zugabe? Orduan hau niretzat da? Bueno, guk partekatzeko itxaropena geneukan. Zer da modaren munduan esaten dutena? Bellissimo! В нашу редакцию приходит очень много писем с вопросами, бывает ли в стране джингликов снег. А вот не скажем вам. И что бы ни случилось, не открывайте подарки без нас. Jingle Kids. Eguberrietako lapurra. Orduan detektibea konturatu zen ura guztia egin zuena, Eguberrietako lapur maltzurra izan zela. Pantxo, adiskide, egia da hau? Egia den zer. Eguberrietako lapurrarena? Tira, zoera bengoan. Bihar Eguberriak hasten dira, lan asko izango dugu, eta zuk Mariani lagundu behar diozu pastelak egiten. Bai, pastelak egin behar dira. Baina lapurra agertu eta denak osten baditu. Traban! Bai, ondo dago. Oera! Indarrean behartu nauzu. Eguberrion. Pentsa, ez ustean ager daiteke bastar batetik. Kenduko du norbaitek Traban nire aldamenetik? Grace, Ez. Katalin? Begira da horreken nau bigunduko. Beste hitz bat Eguberrietako lapurrari buruz eta banoa hemendik. Bota jozu begiradori Pantxori, zer diotxun. Pantxo, adiskidea. Ia ordua da. Bai, zirra eragarria. Erne denok, badirudi. Bai, badator. Bai, handago! Prestatu denok! Lotu ondo kremaierak! Badator, entzun duzue? Bai, entzun dut azkenean! Jingle herria! Onartu pakete hau! Eguberrietako ministraren izenean! Neurea! Kendu hortik! Utzi bakean badakit zer egin. Aupa? Azkenean! Iazkoa ez altzen hau baino ikusgarriagoa. Ireki dezagun. Ea honela.
Egu berri zuaitza! Begira! Bueno, egu berrion lagunak! Pentsau! Itxaron, traban, ez dute zerrentzun nahi egu berrietako lapurrari buruz. Nahi duzunez, baina... Ez. Ondo dago, ez dut berriro aipatuko. Baina galdera bat daukat. Zer da zuaitzaren azpian dagoen ura? Egu berrietako ministroaren berrikuntza bat. Egu berrietako espirituaren sintetizagailua. Sintetizagailua benetan gozokiek sintetizatzea nahi dut. Mesedez, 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 gozokirik handiena nahi dut. Traban, itxaron! Ontzen neure lagunak, ea nola indeki behar da, hau? Bueno, eta orain... Oni eragiten bat dio! Ezin naiteke beti geldi egon. Eta guk, zer esan behar dizugu orain? Adibidez, burua uste maitea, ez zigortu zeure burua ez da ezer izan. Guretzat garrantzitsuagoa zara, egu berri zuaitzi txusi bat baino. Egu berri zuaitzi txusia esan du? Ze egu berri izango dugu zuaitzik gabe. Herriko egu berri zuaitz bakarra ondatu duzu. Egu berriak dira eta gu zuaitzik gabe. Zeu zara! Zeu zara benetan egu berrietako lapurra! Ah, bai? Onaino heldu gara beraz osondo! Nora doa? Zer egingo du? Susmorik ere ez dut. Geldi itxaro! Beti berdin, buruko mina baino txarragoa da. Ez genuen gogortxo hartuko? Bai zera, non dago orain? Laguntzen ez behintzat? Susmagarria da. Horren beste denbora desagertzea. Zer da benetan kezkatzen zaituena? Sentipen bitxi bat daukat. Zerbait gaizki dago. Laster da mutuko dira. Ea orain nola moldatzen diren traban gabe. Eta esango dute, traban maitea, itzuli mesedez zure, itxaron, non nago orain? Naiz beldur, nago galduta. Egu berrietako lapurra ez da benetakoa. Nor da bilor? Naiz zure beldur. Geldi! Ez urbildu gehiago! Geratu zauden tokian eta egon isilik kalde egu berrietako lapur baltzurra! Zuaitza! Aurtengo egu berriak ez ditugu inoiz ahaztuko. Ez dakit ospatu ahal izango ditugun dena den. Lagunak! Begira zer aurkitu dudan! Eskutitza dela dirudi. Ez dute zer ulertzen. Baina zer dio? Ikusi zeuk. Zer, katuak jandizu mia? Isilik egoteko agindu didazu. Ba, zirkinik egin. Mamu ergela. Utzi txepelkeriak eta lagundu hemendik jaisten. Non zaude? Begiratu gorantz. Txepela. Ordu bete dara matemen. Izozteko zorian nago, baina ez dator inor jaisten laguntzera. Ez didazu ziria sartuko. Badakit nortzaren. Nor naiz? Egu berrietako lapurra zara. Izaki polita, baina arriskotxua. Nien naiz lapurra, eta ez dute zerrostu. Horretan guztiz oker zaude. Elurretako dama? Zer da elurretako dama? Ez dakit, baina mentxe jartzen du. Ez ireki opariak egu berrietako ministroak baimendutako elurretako dama bat gabe.
Zer? Lurretako dama naiz. Ez horregatik. Zer dela eta inbesteko zalaparta? Zu elurretako dama bazara ni naiz. Balea urdina. Begira zaude, mamu urdin hori. Askatu nazazu. Ez zaitut askatuko. Elurretako dama izateko ikastaroa gainditu nuen. Bikain notarekin. Bai, bikain azpikerian. Nola gertu zara basoan? Ea, erantzun. Leratik jauzi egin dut presakan enbilelako. Eta orain denbora alferrik galtzen ari gara. Erdau. Egu berrietan opariak ez dira irekitzen ni bertan egon gabe. Guk ireki ditugu opariak izatez neuk ireki dut. Orain bai jarditako. Orain badakitzuk zer nahi duzun benetan. Zer? Ea zutik joan egin behar dugu. Kesa aurkeztuko diot egu berrietako ministroari. Ez oporrik ez egu berri zuaitzik, ez da elurrik ere. Egon isilik edo berriketaren aurkako nire arma sekretua atera beharko dut. Orain elurretako damak ere ezin digu lagundu. Eta traban ez dugu inon aurkitzen. Geu konpondu beharko dugu arazoa beraz. Zuaitz berria egingo dugu. Ea lagunok, bizkor zaitezte! Bizkor zaitezte, bai! Erekiko dut robot zuaitza. Robot zuaitza? Elkarrekin espatu ditzagun. Egu berriak zuaitza azpian. Eman, opa! Gogor saiatuz lortuko dugu. Petardoa! Gozokiak! Elurra! Eta opariak! Egu berria, paina! Nik, zu, denok! Denok elkarrekin! Hemen da, gaur dugu, egu berriak, asko daukagun prestatzeko. Hemen da, gaur dugu, egu berriak, den guztien artean gozoena. Hemen da, gaur dugu, egu berriak, inork ezin gogoari eutxi. Hemen da, gaur dugu, egu berriak, lagun arteko egun zoragarria. Nire metalezko laguna! Ez egin borrokarik! Zeure errua izan za! Nireak zuaitz itxura zeukan behintzat. Zergatik kontatu duzu? Nirea polita Nahikoa da, geldi! Ea, etorri denok ikusi zer aurkitu dudan eta gero eman eskerrak egu berriak salbatzeagatik. Eskerrak eman? Bai, traban, mil esker egu berrietako lapurra rapatzeagatik. Traban adoretsua zara. Traban eroia zara. Hori gure lurretako dama da. Zer diozu, lurretako dama? Bai, ala da. Bueno. Zuek onela ospatzen dituzu egu berriak beraz. Osondo, bai, lan bikaina. Zatoz ona, gerturatu, ta gurekin festara batu, alaitasuna lagunekin banatu, geldirik ez zaitez ez geratu. Ireki begiak gaua argitu da, orain elkarrekin gaude egu berriak egin. Orain elkarrekin gaude egu berriak egin. Zeure zatozona gerturatu ta gurekin festara batu, alaitasuna lagunekin banatu, geldirik ez zaitez ez geratu, geldirik ez geratu. Badakizu egu berriak zer diren, egu berriak ez dira zuaitza, egu berriak ez dira su artifizialak, eta ez dira opariak ere. Egu berrietako garrantzitsuenak gure lagunak dira. Zatozona gerturatu, ta gurekin
Estarabatu alaitasuna lagura